isialdia, bai? Eta horretako gonbidatu dugu Jaime Altuna, Jone Miren eta Paula Casares, eta Kike Amonat, baina ez da sartzen maien, así que hortzean dugu da, oraingoz, bai? Kike ibiliko da dinamizatzaile eta beste hirurak islari, bai? Paula hasiko da, eta gero Jonek eta Jaime kalkarregaz aurkezpen bateratu bat ingo dabe gazteak eta isialdian ganean, bai? Imaginetan dute ezagutuko dauzko esala, baina, bale espadan, papurratatu lan harin batzuk euretako bakotzan ganean, bai? Paula Casares, bai? Euskal Filologian, zein gizarte eta kultura antropologian lizentziatua da, bai? Gero hizkuntza plangintzan eta antropologian gradu ondoko ikasketak egin izan dauz, bai? Eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan doktore mailan etzieban Euskararen belauneko jarraipenaren eta familia euskaldunetako hizkuntza sozializazioaren gaineko tesi baten bidez, bai? Bere ibilbide guztia soziolinguistikan inguruan jorratu dau, bai? Euskara teknikari ibili izan, bai? Urte luzetan, gero udako Euskal Unibertsitateko soziolinguistika sailaren arduraduna izan da, hizkuntza eskubideen behatokian zuzendari ibili izan, bai? 2001 urtean, eta gaur egun, bai? Euskara Bidea, Euskaren Nafarra Institutoko plangintza eta sustapen zerbitzuko zuzendaria da. Era berean, bai? Nafarroako Unibertsitatean Filologia eta Hizkuntzan Didaktika saileko irakaslea da, bai? Gero, Jaime... Jaimek beren ibilbidea edo ibilbide profesionala, bai? Haur eta gazten heziketarako programetan egin dau, bai? Eta arlo horretan mota ezberdinetako lana burutu izan dauz, bai? Kale antzerki haurrentzat, telebistako haurtzaien produzio lana, ikun kontalaritza, bai? Eta bai? Eta azkenengo 15 urteetan, heziketa jolasa eta hizkuntza euskartzen da bezan egitasmoetan aritu izan da hainbat eskuartze programa, argitalpen, hitzaldi eta barrekaz, bai? 2015 urtean, gizarte antropologiako gratuatu lortuan Euskal Herriko Unibertsitatean, eta, ikasketa feministak eta landu izan dauz, ez nazio usatuko, bai? Eta Jone Miren, bai? Jone Miren gizarte antropologia irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean, bai? Hizkuntza, euskal kultura, gazteria, isialdia eta kirolari lotutako gaiak aztertu izan dauz, gehien bat, genero ikuspegi eta teoria feministak erabiliz, bai? Eta gaur egun, emozioa, gorputza, bezalako gaiak dauz interesgune. Eta Kike, danatakigun ordan Kike, bai? Hori baietz. Bera, Tolosarra, bai? Euskal Filologian lizentziatua, eta Euskararen, beren budurua definitzen dau, Euskararen nomada autonomoa, bai? Orduen, Tolosako gau eskola, Tolosaldea birreuskaduntzeko elkartean, Tolosako udal euskara zerbitzuan, Zealdeko ikerketa taldean, abar luze bat, bai? Baina gero, badanak ezagutzen dugu, beren umoregile eta komunikatzaile moduen, bai? Listo, bai? Hasi gaite esan, bai? Orduen, Paula, zego zeko zara. Lehenik, eskerrik ikastaro honetara konbidatu izanagatik eta niri egokitu zait pixka bat transmisioaren gaiari hasiera ematea. Eta prestatu dudan hitzaldia hitz biluzian eman ordez diagrama baten laguntza emanen dut, eta gainera badira elementu batzuk hobeki ulertuko dituzunak irudi edo eskenen bidez. Beraz, transmisioaz harago aurrak euskaldunaztea helburu. Inguru oinarrituko naiz hitzaldi hau emateko. Honezkero argitaratuta ditudan zenbait lanetan batipat horretan. Lehenbiziko lana 2012koa bat aldizkarian argitaratutako artikulu bat interneten duzue. 2004an argitaratu zen nire doktorego tesia, bete-betean Euskararen belauneko jarraipena aztertzen duena.
ohitura ere interneten dago, eta gaiari jarraipena emateko beste artikulu bat argitaratu zen 2008 urtean, eta oraindik ez du soziolinguistika klusterrak interneten garatu. Beraz, hor izanen dituzue gaurko hitzaldian ematerik izanen ditudan xehetasun guztia, bibliografia guztia, eta berez lan osoa dira berek. Astekoz, zertaz ari gara euskararen transmisioaz ari garenean? Komeni zaiku nik uste dut astea ideien eta kontzeptuen argitze batetik, ez? Hau baldin bada hizkuntza baten bizitza denboran egiten duena, denboran barnako belaunaldien segidatzat irudikatzen alda hiztun talde baten bizitza, ez? Eta hori baldin bada gertakari orokorra, oroar transmisio hitza erabiltzen dugu hiru gauza ezberdin errateko. Alde batetik, hizkuntzaren denboraren barnako joate horretan, belaunaldi bateko gurasoek haien aurrei hizkuntza ematea. Honi deitzen zaio hizkuntzaren familia bidezko transmisioa. Horretaz gain, hizkuntzaren joate horretan, belaunaldi bateko hiztun gaztiak nola bilakatzen diren hiztun, prozesu horri ere erraten zaio euskararen transmisioa. Eta horretan, prozesu horretan, adinkideek hartzen dute parte, haurrak ikasten du hizkuntza familiaren esparruan, gizartearen esparruan edoar, helduengandik aurrenganako eraginak ere badira, aurreko transmisio mota horretan bezala, baina eskolak ere parte hartzen du, eta gizarteak oroar ematen dituen komunikazio aukerak, edabideak, eta honi ere deitu izan zaio hizkuntzaren transmisio soziala ere deitu izan zaio. Eta hirugarrenik, transmisio hitza erabili izan dugu, denboran barna hizkuntza iraun egiten duela, zerratiko ez? Hizkuntzaren belaunez beraneko transmisioa irautea, hizkuntza gordetzea, mantentzea, hori ere deitu izan zaio transmisioa, ez? Orduan, hiru gertakari ditugu eta hitz bakarra erabili izan dugu hiruei errateko. Nik galdetzen baldin badatzuet, non dago gure helburua, gure ahalegin soziolinguistikoaren xedea. Hiru transmisio mota horietatik zenean paratuko zenukete zuek. Zer bilatzen dugu transmisioan egiten ditugun ahaleginen bidez lortzea. Bai. Nola? Hizkuntzaren transmisio sozial hori da helburua. Hirugarrena. Hori da azkenekoa da, ez? Hizkuntzak irautea, hizkuntzak segitzia denboran, ez? Hiztun taldeak segitzia denboran, ez? Irautea, gordetzea, mantentzia, nahi duzuen bezala. Baina bai, arrazoi duzuzuk, nolabait estrategikoa da horretarako zein, lehenbiziko edo bigarrena. Hizkuntza bidezko transmisioa edo hizkuntzaren transmisio soziala. Zein da estrategikoa xedea lortzeko? Soziala ez dela. Konturatzen zareten hizkuntzaren familia bidezko transmisioa berez horrek bermatzen duena da azken batean hizkuntza ama hizkuntza za transmititzea. Hori ez dut inolaz ere, hori egoera osasuntsu dagoen hiztun talde batean, hori da egoera nolabait ohikoa edo hiztun gehienen egoera. Eta horrek
gure soziolinguistikan gainera balio handia izan du eta oraindik badu eta ez da kasualitatetik, ez? Baina hizkuntzen gaineko munduko txostenak berak eraten du familia bidez transmititzen diren hizkuntzak edo familia bidez bakarrik transmititzen diren hizkuntzak galtzeko arriskuan daudela. Eta azten zara pentsatzen, bai egia da, ez? Familiaren bidez bakarrik transmititzen den hizkuntza bat az egoera latzean dagoen, ez? Eta nik ere pentsatzen dut gure nolabait gure xedea, gure nolabait helburu estrategiko azkeneko xedea lortzeko dagoela bigarrenean. Orduan, hiru transmisio mota horiei bertzen modu batez deitzeko, hauzen garbiago izateko, hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena utziko genuke nolabait hizkuntzaren segitari, irauteari deitzeko, hizkuntza sozializazioa erabiliko dugu hizkuntza transmisio soziala aipatu nahi dugularik, eta honetan badirudi gero eta adostasun gehiago dagoela kontzeptu hau erabiltzearen inguruan, eta honi aitortuko diogu azken batean nolabait garrantzia estrategikoa. Hizkuntzaren bizirautearen funtsa hemen dago, eta ez bakarrik goikoan, ez? Bueno, nik horrela ikusten dut, eta horrela azaldu nahi izan batzu eta hasieran pixka bat argitze kontzeptual edo terminologikoa egiteko. Orduan, hizkuntza gutxituen transmisioa literatura soziolinguistikoan egile guztiek aitortzen diote nolabait hizkuntzen bizitzen oinarrian egoteko garrantzia. Eta mintzairaren ondorengoen ganatzea 1974 urtetik Joshua Fishmanek ikerketa arlo bat inauguratu zuenetik, hizkuntza atxiki eta ordezkatzeko prozesuak aztertzeko iker arlo horretatik, nolabait horretan txertatu izan da ikerketa arloan. Mintzaira gordetzeko edo atxikitzeko edo galtzeko prozesuetan, language maintenance and shift. Eta hiztunen autoitzar planteatu izan da, eta honetan ere ideia honetan ez dela gauza determinista bat, hizkuntzek irautea, kulturek irautea bezala, horretan bat egiten dute, bai Fishmanek, bai Fleischernek, bai Burke eta bertzea egile batzuek. Nola aztertu izan dira hizkuntzen belaunez belaneko transmisio gertakari hauek? Batez ere bi ikuspuntutatik. Alde batetik ikuspuntu soziologiko batetik eta ikerketa makrosoziologikoa metodologia kuantitatiboa dutenak egin izan dira, eta honetan bakar batzuk aipatzeagatik Fishmanen aspaldiko lan bat, edo Johnsens bertze batzuk, edo bertze lan bat aski ezaguna dela Euromosaik, Europako hizkuntza anistazioen inguruan egin zen makroikerketa bat, Nell Strubel eta Williamsek egin zutena, hau dela kokatuko lirateke nola ikuspuntu honetan. Errolda eta zensoetatik ateratako datu makroetan oinarritutako lanak dira, molde kuantitatibokoak. Baina bada bertze iker molde bat, antropologikoa, normalean metodologia etnografikoa erabiltzen den ikerketa moldea da, eta beraz metodologia kualitatiboa. Hemen bi lan baizik ez aipatzearen, Susan Galen eta Nancy Dorianen lana ditugu, ezagunak klasikotzat jotzen direnak. Eta aipatu behar da, soziologia arloan egindako lan makro eta kuantitatibo horien aldean, zenbait egilek plazaratu dituzte haien kritikak. Batez ere, diglosia eta domain edo jarduera gune edo erabilera eremu
eta kontzeptu horietan funtsatutako ikuspegiak deterministak direlakoan. Zertaz, ikertzen dute jardungune jakin batean hizkuntza erabiltzeko nagusi diren arau sozialak. Baina ez dute ikertzen hiztunek nola aurre egiten dioten hizkuntza errealitate hori. Nola eratzen duten hizkuntza errealitate hori eta nola saiatzen diren aldatzen. Elementu horiek ez dira lantzen ikermolde soziologiko kuantitatibo horretan. Ikerketa antropologikoak aldiz hiztunen hizkuntza hautuak balio kulturalekin lotzen dituzte. Eta ohartzen dira balio kultural horiek jokatzen dutela aski modu eraginkorrean hizkuntzak irauteko edo hizkuntza horiek erraitzeko. Eta euskal soziolinguistikan, ze tradizio dugu, ikusiko dugu. Euskal soziolinguistikoan ere euskararen transmisioa aztertu izan da molde makro-kuantitatibo batetik, eta batez ere honetan izan da tradizio eta lan gehienak hemen daude aspaldiko lan batzuk, adibidez Larrañagaren aspaldiko lan bat, baina gero Sigadekok egin zuen lan bat baino gehiago, aski nolabait monta handikoak, Zintzunegi, Arruti, Eusko Jaurlaritzak ere egin ditu bere lanak, Sagardoi, Zalbide, honen guztiaren aipamen bibliografiko guztia dituzue aipatutako lanetan, lehen aipatu ditudan horietan. Martínez de Lunak ez transmisioa bete-betean aztertzeko, baino bai erabilera, batean transmisioak erabilera egin du zer ikustekoa, zer ikusteko zuzena, ez? Eta erabilera azaltzen duten aldagaien azterketa egin zuen, eta azterketa hori oinarritzat hartu zuen soziolinguistika Prustiarrak berea proposatzeko. Eta horiek izan dira nolabait ikermolde makrokuantitatiboan aipa daitezken ez guztiak, baina agian bai nagusiak. Baina gurean ere izan da ikermolde etnografikoa. Hau da, hizkuntzaren gertakari hori molde mikro-kualitatiboan aztertu izan duena. Eta nire tradizioa bada luzea. Sánchez Carrionen lan ezagun hori, La Navarra Cantábrica dugu, baina gero Jacqueline Urlak Usurbilen egindako lana, edo Teresa del Vallek korrikaren inguruan egindakoa, ezta hizkuntzaren belaunez-belauneko transmisioa bete-betean aztertzen, baina bai hizkuntzaren belaunaldien arteko segida hori modu orokorrean. Erizek ere egin zuen lanean jorratzen du gaia, Josune Iraolak landu zuen bereziki hizkuntzaren transmisioa, Jon Emirenen Hernandezen lanak ditugu, eta hizkuntzaren belaunez-belauneko transmisioa emozioekin, alderdi subjektiboekin lotzen dituzten zenbait lan daude, eta azkenik nire hiru lan horiek lehenago aipatu dazkizu lanak. Eta euskal soziolinguistikan transmisioaren gaia nola aztertu den ikusita eta nolabait azterketa kritiko bat eginda, zenbait xehetasun, zenbait alderdi ateratzen dira nire irudikoz arazo direnak gaur egun gaiari aurre egiteko edo gaia lantzeko. Edo arazo direnak edo nolabait komeni zaiku horiek gainditzea, edo erabiltzea ikuspegira horiek gainditzen laguntzen dutena. Alde batetik, lanak oro har transmisio kontzeptuan oinarritzen dira, eta transmisio kontzeptuak bere horretan badu ideia bat. Batzuek transmititzen dute hizkuntza, bertze batzuek jasotzen dute, eta gaia harreman hori norabide bakarrekoa da, vertikala, goitik, beherakoa. Transmisio kontzeptu hori estuki lotuta dago bertze kontzeptu bat, ama hizkuntzarena, eta beraz, gertakari hau aztertzen da, ama hizkuntza hori transmititzen den garaian.
umezaroan, eta ez hiztunaren bizitzaren ibilbide osoan. Hizkuntzaren bi transmisio mota bereizten dira, alde batetik bat nolabait lehena, naturala, informala, etxean, familian gertatzen dena, eta bertzea bigarren mailakoa kulturala, jasoa edo formala eskolari dagokiona. Eta bien arteko elkarreraginak ez dira aztertzen edo lanak ez dira elkarregin horietan garrantzen. Ikergunea oro har etxera edo familiara mugatzen da, familia bidezko transmisioaren kasuan. Eta etxea edo familia isolaturik, ingurune hurbilekin edo eskolan gertatzen denarekin harremanik ez balu bezala. Datu kuantitatiboak eta kualitatiboak ez dira uztartzen. Oro har, ikerketak edo ikermole makro soziologiko kuantitatibo batean txartatzen dira, baina ez dira nolabait uztartzen elementu kualitatiboa. Eta kualitatiboetan ere, batez ere, nolabait oinarri kualitatiboa daude, baina bien interesgarri izan litzateke bi ikuspegiak uztartzea sakonago. Gurasoen euskara gaitasuna irizpide nagusitzat eta anbitz bakartzat hartzen da. Hau da, euskararen familia bidezko transmisioa aztertzeko unibertsoa euskara gurasoren batek behin dakien familietara mugatzen da, eta guraso euskaldunik ez duten familia kanpoan uzten dira. Gainera, gurasoen hizkuntza gaitasuna elementu estatiko absolututzat hartzen ohi da, eta ez da aintzat hartzen hizkuntza gaitasuna kontinum bat dela, eta hainbat kasutan ume bat etortzea familiara horrek sortzen duela hizkuntzarekin lehenago ez zeuden motivazio berriak eta pizten dituela arrazoi eta bizipen eta emozio eta oso garbi jokatze dutenak gurasoen hizkuntza jarduera eta gaitasuna aldatzeko. Nola familian ume bat agertzea hori katalizatzailetzat agertzen zaiku, zenbait hizkuntza portaera pizten baititu. Eta azkenik, aita-amen hizkuntza portaerei soilik erreparatzen diete lan hauek. Hau da, transmisioaren ikustegi honetatik gurasoek zer egiten duten da geratzen dena. Baina ez da aintzat hartzen, aurrak ere, haunitzaldiz direla, etxe batean diren euskaldun bakarrak eta horiek ere sortzen dutela eragin bat goiti, edo zer gertatzen da etxe horietan, edo ez dute kontuan hartzen soziolinguistikak aspaldian dakien kontua, batez ere inguru elean hiztunetan hazten diren hiztunen kasuan. Hau da, aurrek hizkuntza ikasten dutela gehiago haien belaunkideen gandik, edo bertzen modu batez erranta, aurren hizkuntza hurbilago dagoela haien belaunkideen gandik, ezen ez haien gurasoen gandik. Eta hori gure esparruan garbi ikusten da. Duela 30 urte edo 40 urte gure ingurutara etorri ziren Andaluziako edo Extremadurako edo Galiziako familien seme alaben hizkuntza, haien belaunkideen parekoa da, eta ez hainbertze haien gurasoen belaunaldiko parekoa. Eta orduan, euskal soziolinguistikoan hizkuntzaren transmisioa nola landu den azterketa kritiko batek azaleratu ditu erran bezala elementu batzuk
nire iritziz, gainditu behar direnak hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena modu estrategiko egoki batean erantzuteko bideak aztertzeko. Orduan, begirada aldaketa da proposatzen dena. Eta begirada aldaketa horrek azken batean erran behar digu nola irauli transmisioaren etenari, nola itzularazi. Eta lehenago, nire proposamena adierazen baino lehenago, aipatu nahi datzuet, ondoan dugun hizkuntza komunitate batean, azkeneko urtetan erabiltzen ari den kontzeptua eta haiek ze hausnarketa egiten duten horren inguruan. Bakarrik ikusteko eta pentsatzeko momentu batean ea gure gana ekartzen ahal dugun horrelako planteamendua. Katalunian eta Valentzian eta oroar katalana hizkuntzan mintzatzen den esparruan azkeneko urtetan indarra hartzen ari den kontzeptua aipatuko dut. Braulio Montoya, Biglia eta Gomariz egile 2010 argitaratu zuten lan bat la revernacularització del valencià a la ciutat d'Alacant. Eta kontzeptu revernacularitzaioa da, ez? Fishmanen kontzeptu batetik hartua da, baina haiek hasi dira erabiltzen. Eta modu honetan, gaztelaniara ekarriko dut, katalan ez dago, ¿qué es revernacularizar una lengua? Es un proceso por el cual los miembros de una comunidad lingüística subordinada, especialmente las nuevas generaciones, vuelven a adoptar la lengua históricamente propia de la comunidad como la lengua primera, lengua de expresión habitual y lengua familiar. Horrela, azaltzen dute kontzeptu hau. Eta ondoko lan batzuetan, la transmisio familiar del valencià 2011ko lan batean, Montoyak eta Masek, Braulio Montoyak eta Antoni Masek jorratzen dute kontzeptua. Eta hemen dagoen azalpena, alde batetik, interrupción de la transmisión intergeneracional eta horri buelta emateko proposatzen dutena, la revernacularizazio pixka bat hobeki ulertzeko azalduko datzuet eskema baten bidez. Haiek proposatzen dutena edo azaltzen dutena da, Valentziera lehen hizkuntza duen hizkun bat, bere nolabait hizkuntzaren bizitzaren barna izan dena, halako momentu historiko batean, horrek bere seme-alabei edo bere seme bati edo alaba bati erakutsi dio Valentziera lehen hizkuntzatzat, baina ja hiztun honek gaztelaniaz bigarren hizkuntzatzat ikasi du. Parentesi artean dago, agian ez duelakoz beretu, ez duelakoz ongi barneratu, baina jakin badaki. Horrek gauza bera, Valentziera lehen hizkuntzatzat transmititu dio bere ondorengoari, eta ja honek, halako momentu batean, hemen belaunaldi batzuk egon daitezke, ez da halako momentu historiko batean gaztelaniaz ikasi du, baina bigarren hizkuntzazat, baina ja ongi ikasi du, horregatik ez dago parentesi artean. Eta halako batean, momentu historiko batean, honek zer egin du? Ez bere ama hizkuntza, baizik eta bigarren hizkuntza aski ongi dakiena, hori da bere ondorengoari erakatsi diona. Eta orduan badugu, hiztunen segida horretan, lehenbiziko aldiz, lehen hizkuntza gaztelania duen hiztun bat. Eta Valentziera hala moduz dakiena. Eta honek berriz egin du bere ama hizkuntza horren transmisio, gaztelaniaren ematea bere aurrari, baina honek Valentziera ongi daki, segurazki igual eskolaren bidez, edo gara kokatzen aldugu pixka bat nolabait denbora historikoan, hizkuntzaren eskolaren bidez. Eta
Hemen dago koska, honek bere lehen hizkuntza gaztelania eman beharrean erabakitzen du Valentzia eramatea. Bigarren hizkuntza duena, baina aski ongi dakiena hori irakasten dio bere ondorengoari. Orduan, revernakulazioa da hemen, belaunaldi honetan gertatzen dena. Eta belaunaldi horri deitu izan diote Katalunian hainbat egileek, familias mutantes, adibidez, deitu izan diote, zenbait egileek, edo familias revernakulazadoras deitu izan diete. Hau da, badugu ja bibliografia horren inguruan. Eta galdetzera nator, ikusten duzue, hau proposamen hau egina dago transmisioaren ikuspegi baten gainean, ez? Eta Valentzian edo Katalunian, nun guraso gai edo guraso izateko garaian dauden gizon emakume gehienek baute bederen hizkuntzaren ezagutza den bat, gehiago gutxiago, izan daiteke baliagarria ez dela, baina nire galdera, ez zuek ikusten alduzue guk jotzen aldugunik gure egoera soziolinguistikoan ideia honen gainean, paradigma honen gainean. Bueno, agian uziko dugu beroko, ez? Zenbait datu bakarrik emanen ditut. Euskal Herriko inkesta soziolinguistikoaren arabera, lehen hizkuntza euskara edo euskarari gaztelania duten guraso izateko garaian daudenen ehuneko 22 dira. Eta lehen hizkuntza euskara edo euskara eta gaztelania eta euskara lehen hizkuntza ez dutenak, baina euskara ongi dakitenak, horiek guraso garaian, guraso izateko garaian daudenen ehuneko 58 dira. Baina horien erdia baino gehiago, erdara elebidunak dira. Hau da, beti edo ia beti erdaraz aritzen direnak. Bertze datu bat, etxeko erabilera, familien ehuneko 17 da bakarrik euskaraz egiten duena etxean. Eta euskaraz eta gaztelaniaz ehuneko 7. Nire irudikoz, transmisioen ikuspegiak aukera kentzen dizkiogu, eta ez dugu premiak identifikatzen uzten. Orduan, hizkuntzaren jarraipenerako paradigma berria. Harin naiz, duela ja, gatzuska bat eman didate 5 minutuko txartela eta egun tarrapataka egin beharko dut. Niretako arron baliagarria izan da, Estatu Batuetan 80. hamarkadaren erdialdetik onak garatzen hasi zen language socialization edo hizkuntza sozializazioaren kontzeptua. Baliagarria diot planteatzeko gai honen inguruan bertze ikuspegi bat, transmisioaren ikuspegia dituen gabeziak gainditzen dituena. Eta hizkuntza sozializazioaren nolabait paradigma honek ze ikergai hartzen du. Nola diren aurrak sozializatuak hizkuntzaren erabileraren bidez, eta nola diren sozializatuak hizkuntza erabiltzeko. Baina ez da haurtzarora mugatzen, umezarora mugatzen, ez hiztunaren ibilbide osoa hartzen du. Eta prozesuari, hizkuntza sozializazio prozesuari aitortzen dio izatea prozesu dinamikoa, ez monolitikoa, ez beti bat dabilena, elkar eragilea, hau da interaktiboa, ez norabide bakarreko eraginak dituena, bizialdi osoa dirauena, eta inguruneari lotua, ezin bertzez, inguruneari lotua, ezin delakoz bereixi hizkuntzaz jabetzea eta hiztun taldeko kide bihurtzea, ez? Eta metodologia aldetik ikerketa luzeak dira, iraupen luzekoak, nahi dut teknika demografikoak erabiltzen dutenak, eta kulturarteko alderaketa xede dutenak. Eredu teoriko honetan oinarriturik, nik uste dut paradigma berri batek ekarriko lituzkela ondorio batzuk. Ondorio horiek dira kontzeptua, eraginguneak, eragileak eta xedea. Eta labur eta honekin akituko dut. Proposamena da transmisio kontzeptua gainditzea eta sozializazioa erabiltzea lehen diapositiban aipatu dudan prozesurako.
eraginguneak familia eta eskola ziren, transmisioaren paradigman, eta hemen aldiz, horiek handitzen dira, gizarte osoa da, ikuspegi oro hartzaile edo holistikoa da, aurra hiztun bilakatzeko prozesuan, ez du esku hartzen bakarrik familia edo eskola, hor bada esparru handi zabala, horretan eragiten duena. Eragileak ez dira bakarrik gurasoak, euskaldunak noski, eta irakasleak. Eta eragina ez da bakarrik norazko bakarrekoa, goitik beherakoa, ez. Hemen eragile aniztuna da prozesua, eragile anitz daude, eta elkar eragilea da. Goitik behiti eta behiti goiti eta eskuin, ez? Hau da, belaunakiden artean. Orduan, xedea elitzateke izanen orduan euskara hizkuntza lehen hizkuntzatzat edo ama hizkuntzatzat transmititzea. Nik uste dut hori gainditu behar dugula. Eta hemen geldituko naiz. Ez pasatzeko denboraz. Segitzen duen, nire diaporama luzeagoa da eta erantzuna bada, baina nahiko nuke agian pentsatzea zer izan daiteken hizkuntza sozializazioaren paradigma batean gure xede soziolinguistikoa. Eskerrak eman, gonbidatzeagatik hemen egoteko gaur zuekin, eskerrak egoteagatik. Eta, beste kultura batzuetan, estatu batuetan zure baterako, oikoa izaten da batzuetan zekite. Egiteagako itzaldiak norbaiten omenez. Nire itzaldiaren partea egintzat, egin nahiko nuke Paula Casarezen omenez eta Jaki Urbanen omenez. Zego nik uste dut Paulak egin duen lana, ez da broma, Paulak egin duen lana bere tesian, aitortzeko dago. Eta nik uste dut gaur ere gaurko itzaldian nahiko nabarmen geratu da, igual prinsipioz garrantzi gutxi daukan zerbait igual konzeptua ideiak, irudikatzen dugu zerbait abstraktu bezala, uste dut bere itzaldiaren bitartez ikusi dezakegu zenolako presentzia eta errealidadea okin dezakete alako konzeptu eta idei bestela abstraktuak ditu, ez? Transmisioa ematen du zerbait, hor dagoena, baina nik uste dut, bere lanean, bere tesian, besteak beste, lagundu ditugu hortaz jabetzen, ez? Konzeptu horiek, azkenean bizitza bat dutela, errealidade bat dutela, eta eragin zuzen bat gure errealidadean, ez? Berak oso ondo egin du transizio hori, azaldu pixka bat zerbait oso konzeptua da dana, baina nola horren atzean badaude praktika konkretu dutzu. Hizkuntz politika, hizkuntz plangintza, eta gero, gure artean ere guk hartzen ditugun erabaki batzuk. Orduan, nik uste dut, izugarria dela berak egindako lana, eta gainera oso, bera entzunta ematen du oso erresa, baina asko kostatu zaigu iristea honen. Eta hor ere, bide horretan ere, bere momentuan Jaki Urlak bere lana ere eta bere harritzoa jarri zuen, eta horregatik nire itzaldiaren omenaldia izango da bihurtza. Gu gaur
zerbait txikiagoa ekarri dugu gaur, gure aurkezpenerako, baina, sintonian dago, nik uste Paula Casaresek aibatutako hainbat gauzekin. Guk egingo dugu gure egindako ikerketa baten aurkezpena, bukatu berrian, dela gutxi bukatu dugu ikerketa bat da, eta ez dut usatuko, baina horrekari batzuk emango ditu pixka kokatzeko munikan datorren ikerketa hau da eskaera bat, hezkuntza politikak egindako eskaera bat. Euskara Aholku Batzordean 2015 urtean sortu zen gazteria batzordea edo batzorde atal berezia, eta batzorde horretan, gazteria batzorde horretan kidea geha Jaime eta biok, eta hemen esate baterako kikea minarretzen bai. Eta batzorde hori edo atal hori osatu zanean lehenengo lan esan zan pizka bat helburua jartzea, eta helburua behintzat martxan jartzeko, batzorde hori martxan jartzeko, egin genuen gogoeta eta hartu genuen nolabait erabakia izan zen, nahi genuela tarte bat hartu hausnartzeko. Zen konturatu ginen, azkenengo hamarkadetan gauza desberdinak egin dira, gazteen inguruan, gazteak eta euskararen inguruan, lan batzuk badaude eginda, bazelder eginda, ibilbide bat eginda, eta gune genuen nolabait alde batetik hausnarketa bat egitea egindako lan horien inguruan, eta hausnarketa horri nolabait edo material egindako lan horri, material horri gehitu gaur egungo ikerketa bat, gaur egun egindako ikerketa bat, Orduan, bizkatu izan zen helburua, lortu material bat, jarri mahai gainean material bat, gure artean, batzorde horretan, gogoeta bat bultzatzeko, hainbat proposamen luzatzeko etorkizun hori begira. Orduan, helburua hori izan, tarte bat hartu, pentsatzeko, gogoeta bat egiteko eta proposamen batzu mahai gainean jartzeko. Eta horretarako, berriz, esan duten moduan, erabili genuen alde batetik egindakoa, ordura arte egindako ikerketak eta zeuden materialak, gehi beste ikerketa bat, hori da gaur aurkeztuko duguna. Hau azpimarratu nahi dut, kontuan hartzeko, gero adibidez aipatuko ditugu ondorio batzuk, ondorio horiek ez dira bakarrik atera nolabait egindako ikerketa horretatik, baizik, ikerketa horretatik gehi bildutako materiala, beste egile eta beste batzuk egindakoa, klusterrek egindako lanak eta bat, material horretatik ere ateratako ondorio dira, nolabaiteko uztarketa bat. Pizka bat helburu hau betetzeko jarri genuen plazo, nolabait kronograma bat eta epe batzuk, eta hori ere esan behar da guk egindako hurbilpena, ikerketa hori nahiko mugatu dago, denboran, eta bestelako baliabidetan, eta geneukalako kronograma bat jarrita, hori ikusita, eta esan genuen, daukagun denboran zer da egin dezakeguna eta nola egin dezakeguna. Orduan horretan dator gure ikerketa gaur aurkeztuko duguna. Orduan, gure helburu nagusia hori agertzen dena, pixka bat izan gaztengana hurbiltzea, eta, pixka bat arakatzea euren hizkuntza ohitura, jarrera, praktika, helburu nagusi bezala hori izan, finkatu genuena, baina gero baziren beste helburu batzuk zehatzagoak guretzako ere importanteak zirenak, esate batean. Nahi genuen bereziki, eta horregatik esan dut, gaztengana hurbiltzea, guretzako hori zen importantea. Nahi genuen gazteekin egon, askotan egindako ikerketetan, ikerketa ederrak izan dare, emaitza oso interesgarriak izan dare, batzutan eta Paulak ere komentatu du, zer ikusia daukan, zer metodologia erabiltzen dugu. Eta ikusi genuen egindako ikerketa horien azterketa egin genunean, normalean metodologia kuantitatiboak erabili dira, edo batzutan oso ikerketa zabalak izan dira, gure abiapuntu bat beste bazan, gure abiapuntua beste bazan, gure genuen gazteekin egon, gaur egungo gazteekin. Eta gazte horiek ezagutu, bere testuingurua, bere bizipenak, bere egunerokotasuna, zer egiten dute, euren egunerokotasunean, eta gero baita ere,
genitu beste helburu batzuk oso lotuta, zehazki lotuta hizkuntzarekin edo hizkuntz praktikarekin, ikusi zer egiten dute hizkuntzarekin, euren bizitza, euren errutinetan. Eta baita ere, azken helburu bezala, nahi genuen jaso gazte hauek euskararen inguruan eta hizkuntzen inguruan duten diskursoa. Helburuak gutxi gorabehera horiek ziren, gaztengana hurbiltzea guretzako zen importantea, ikusi, ezagutu, aztertu bere egunerokotasuna, eta egunerokotasun horretan, euren bizimodu horretan, euren bizitzan, euskara bereziki eta hizkuntzak orokorrean zer pisua, zer tokia duten. Esan deten moduan, guretzako importantea zen gazteekin egotea. Eta horregatik ere, erabaki genuen nolabait hurbilpen etnografiko bat egitea. Eta hor, erabaki batzuk, horren atzean erabaki batzuk daude. Eta aurretik ere esan deten moduan, nahiko mugatuta geunden ikerketari begira, denboraz, baliabidez, eta orduan, hor autu batzuk egin genituen, eta esate baterako bat izan zen adina mugatzea. Orduan, gaztei buruz hitz egin dut orain arte, eta ikerketan zehar ere aipatzen dira gazteak, baina jakin behar da, esan behar da, gu franja batekin edo adin talde batekin geratu ginela. 14 urteko gazteekin egon ginen, eta gazte hauekin bizitutakoaz hitz egingo dugu gaur. Orduan, nahiko gainera nerabeak dira. Ez franja hau justu da, nerabeen franja, eta horregatik, hainbat kritika edo ezakin komentario entzun behar izan ditugu, honekin ez nahi luzatuko, baina aukera erabaketa bat izan zen. Honekin lotuta ere aukeratu genuen, nahi genuen, gazte hauek gana iritzi, baina hori iderrez esaten da, gure aginarekin ez da hain berreza, zegoen nahi genuen beraiekin ego. Modu informal, ez genuen nahi, ikastetxe batera jun, gelan sartu, zen badakigu espazioak baldintzatzen duela, eta hor gertatzen dena ez dela gelatik kanpo gertatzen dena. Hori bagenekien eta muga batzu daude, kasu honetan bai biologikoak, ez geha gazteak, eta nola egiten duzu gazte horiekin egoteko modu informal, komilartean natural batean. Orduan, hor ere bigarren aukerak eta egin genuen, eta pentsatu genuen modu bat izango zala iristeko gazte hauengan programa baten bitartez. Aisialdirako diseinatuta dagoen programa baten bitartez dela kuadrilategi. Kuadrilategitasmoa segurazki ezagutuko duzuen, da, printzipioz da programa bat uztartzen duena, edo egitasmo bat uztartzen duena hizkuntza eta aisialdia, baina nabarmen nagusitzen da aisialdiaren aldagaia. Hizkuntza geratzen da nahiko helburu bezala, gaztek ez dute zuzenean identifikatzen kuadrilategi eta batek, Jaime igualitzen godu hortaz gero, baina beraientzako da aisialdi programa bat, pasatzen dute arratzalde bat, ostiralan arratzaldea, egoten dira elkarrekin, denbora pasatzen. Eta ez dute lotzen zuzenean euskararekin, nahiz eta egitasmoak kudeatzen dutena, dute, helburu bezala hor dago, euskara lantzea, eta orduan, kasu honetan kuadrilategi ez dugu aztertu, nola esateko, kuadrilategi izan da, bidea edo baliabidea edo erabili dugun tresna gazte hauengana iristeko. Horregatik horre beste aukeraketa bat egon zen, zergatik hau. Azkenean, gu aztertu ditugun gazteak dira programa honetan parte hartzen duten gazteak, eta guk uste dugu nahiko gazte heterogeneoa dira, eskat denetatik egoten da talde hauetan, baina hori ere errealitatea da. Iritzik behar gazte hauen gara. Egia esan, eta igual Jaime komentatu dezake gehiago honetaz, herri batzuetan harrapatzen ditu franja honetan daudeniak gazte ia guztiak. Orduan, zentzu horretan, batzutan igual pentsa dezakegu, nahiko mugatua da, baina beste kasu batzutan, beste herri batzutan ikusten da ez. Orduan, gu hori egin genuen, nolabait
kuadrilla egitasmoa kudeatzen duten jendearekin hitz egin eta beraien baimena lortuta, ostiral arratsaldetan joaten ginen alea eta gazte hauekin egoten ginen. Gutxi gora bera, talde kopuruak, taldeen tamainaren arabera, egun gaztekin edo nolabete egon gara, ez? Bueno, arratsaldeon, nik ere eskerrak ematen hasi batek sentitzen dut, eta eskerrak gonbidatzagatik eta batez ere niretzat pertsonalki hizkuntzaren gizarte dinamikak ulertzeko azken aldian niretzako erreferente dira Paula eta Jone Mirenekin maila konpartitzea, hori da, eskerrik asko gonbidatzenagatik. Azalduko dizuet gutxi gora bera, guk ikerketa honetan egin duguna, behaketa eta nola egin dugun, eta behaketa eta elkarrizketa horietatik atera diren datu batzuk, eta gero Jonek bai azalduko du ondorioak edo azalduko ditu. Jonek esan bezala, kuadrillategira ostiraletan juten ginen, talde ezberdinetan juten nugea. Alde batetik behaketa parte hartzaile egin dugu. Teknika klasikoa etnografia, jutia, egotia, behatu, entzun, elkarrizketa informaketa egin. Gero erabili dugun beste teknika izan da talde dinamiken bidezko talde hausnarketak bultzatu ditugu. Hau da, beraien dinamikan edo ohiko dinamiketan ere proposamen batzuk egin ditugu eta beraiekin garatu ditugu, guain ikusiko ditugunak. Eta gero, elkarrizketa formal batzuk ere egin ditugu, kuadrillategitik aparte parte hartzen zuten nerabe batzuekin elkarrizketa batzuk egin ditugu, eta baita elkarrizketa informalak hangon dela, beraiekin izaten dituen elkarrizketak. Orduan, gutxi gora bera hiru multzotan edo banatu genuen jaso nahi genuen informazioa, eta lehenengoa gu gazteak ditu genion, eta hor pixkat guk abiatzeko ikerketa hizkuntzatik abiatu baino gazte izatearen gortasun edo horretatik abiatu guk ginen gazte hauen gana, eta nolabait galdetu genien beraiei zer da gazte izatea, edo nolakoa dian gazteak, edo nolakoa zeaten zuek, ze ezberdintasuna dago zuek eta beste herri bateko gazteen artean. Horako galderak egin genizkion, hortarako dinamika batzuk ere abili genituen, hori ikusten dituzue bi argazkietan ikusten dira kartel batzuk beraiek egin zituztenak, gu galdetuta, jarri hor kartulina, talde txikitan jarri kartulina batean, zuentzako gazte izatean ezaugarriak irudikatzen duten elementuak, ez? Eta gero ere, egin genunan bigarren dinamika bat horrekin lotuta, litzateke, gazte izatea hau bada, zerrendatu zer dan haur izatea, eta zerrendatu zer dan heldu izatea. Nolabait nahi genuen pixkat alderatu, beraien ikuspegitik zer dan gazte izatea, zer dan haur izatea. Atea zitzaizkigun nola datu esan dut aksuenak, edo gehien errepikatu ziren gauzak izan zen. Alde batetik, gaztetasuna beraiek lotzen zuten ezaugarri positiboekin. Hori, gaur egungo gizartean adultua da, gaztetasuna eta zerbait positibo bezala lotzea, eta beraiek aipatzen zituzten gauza, ziren modernoa, garaitasuna, edertasuna, edertasuna gorputzaren garrantzia asko ateatzen zen, sexualitateari ere referentzi ugari egiten zioten hori zen, lehenengo gauza ateatzen zen. Beste bat, jaia eta kirola gazten jarduera nagusitzat esanguratsuenak ateatzen ziren. Lagun taldeen eta adinkideen garrantzia ere oso nabaria dela ikusi dugu. Eta hori pixka bat dator ere Paulak aipatzen duen aipatzen duen paradigma berri honetan, hori lagun adinkideen garrantzia beraientzat ere oso nabarmena da.
horrek daukan ondori bat hizkuntzan sozializazioa. Gero ikusi dugu beste gauza da, genero identitatea dala ezaugarri bat nabarmen zeharkatzen duen gaztetasuna edo, eta bereizketarako aldagai garrantzitsua da, hori ere desinte agertu zaigu. Eta gero, konparaketa egiten genuen, aurre izatea, gazte izatea, heldu izatea, horre ere ikusten zen, haurtzarotik gertuago ikusten dutela beraien burua, adinagatik logiko izan daiteke bezala. Edo ez, gero ikusi dugu, baina heldutasunari begira daudela. Bai, haurtzarotik gertu daude, baina helduei begira daudela. Adin honetan oso helduei begira daudela. Naiz eta helduen ezaugarriak zerrendatzeko garaian alaitasuna eta positibo dian ezaugarri guztiei desagertzen dira. Eta normalen helduak ezaugarri nahiko, ez dakit nola esan, negatiboak ez, baina ez hain positiboak egotzen. Hoizan, lehenengo gure abiapuntua, zer dan gazte izatea. Hortik ja, gu gure praktikak edo ditu genuen atalera jo genuen, eta nahi izan genuen ere beraien praktikatik abiatu hizkuntza praktiketara iristeko. Hizkuntza antropologian ere praktikena ere da kontzeptu bat asko erabiltzen gana, hizkuntz komunitatea baino hizkuntz praktikak gehiago zehaztertzen dira. Horre egin genuna izan zen, gazte hauei eman genien beraien herriko mapa handi batzuk, eta eskatu genien beraiek kokatzeko, beraiek praktikak, beraien egunerokotasunaren praktika ezberdinak nun egiten zituzten eta mapa hortan kokatzen. Hau egin da gero, eskatu genien praktika bakoitzak kolore batekin lotzeko hizkuntzan araberako. Gaztelania baldin bazan, ez batzuk kolore gorria ustezala, euskera berdea eta biak baldin bazan horia. Eta hori egin ondoren eskatu genien ze elementu, noginen giltzarrakoa eta giltza, ze elementuak errezten zuten euskeraz egitea, praktika horietan, eta ze elementuk edo ze ezaugarri zailtzen zuten, eta zerrendatzen. Hemen atea zitzaizkiguen gauzan artean, alde batetik, hori beste ikerketa askotan ere agertu da, adin honetan ja etxea eta eskolaren eragina gutxitzen dela, nahiz eta oso eskolara juten dira eta etxean bizi dira, baina eragina, nolabait sozializazio eragina gutxitzen dela eta gainera askotan eskola da gurasoak aipatzerakoan gatazkan inguruko erreferentziekin agertzen da. Beraien elkarrizketa informal askotan, gurasoekin, zigorrak, ogikorrak kendu didate, irakasle oso ohikoa ziren elkarrizketa informalak irakasleen ingurukoak, ez esaka normalean, ez. Beste bat, atatzen zanen praktikan inguruan izan kirola, dala adine honetan eskolaz kanpoko esparru nagusiena. Eta gainera, kirola aipatzen dugunean, batez ere mutien artean, kirola zitzaiten dugunean futbola da nagusia. Futbola batzuentzat beraiek ala esate zuten, gure bizitza futbola da. Batzuk ere esate zuten, oso sinplea gara, futbola. Oso nabarmena da. Netzako importantea da, badakigun gauza bat da, baina gero itzingo dugu zer egin daiteken eta eskolaz kanpoko eta, baina, nik uste eskolaz kanpoko etan ere garbi eduki behar dugula ez dela berdin esialdi talde baten jarduera edo futbola. Ez dela berdin esan ere, gizarte garrantzian jardin honetan izokatean garrantzia. Eta gero hor, euskerarekin lotuta, ikusten zen, kirola eta euskera, izenburua jarri genuen, kirola eta euskera entrenamendu ongia behar duen ariketa. Kirola eta euskera behatu dugun arabera ez daudela oso lotuta. Kultura jardueren presentzia nahiko apala bertu zitzaigun,
aisialdi jarduera monitorizatuak, monitore batekin egiten dian aisialdi jardueran kasu honetan kuadrillategi, garrantzia dutela agertu zen, bai? Hor daukazue eskema, hortan daukazue guk azterketa egiteko garaian, aisialdin azterketa, eta praktikan azterketa egiteko garaian, Jon Emiren Hernandezek proposatutako eskema hauek erabili genuen, gune monitorizatuak, gune birziklatuak, izango lirateke kalea, plaza eta berezko guneak liratekenak taberna, lokalak, gaztetxeak. Gure kasuan, berezko guneak apenas ez zaizkigu agertu. Gutxi batzuk lokaletan hasita zeuden, baina oraindik hain ez daude lokaletan, eta ez da tabernetan, gaztetxetan, batez ere daude tarteka gune monitorizatuta, entrenamentutan, kuadrillategi, nolako taldetan, eta askotan kalean. Kalean asko egoten dira, eta gainera kalean egoten dira, gutxi gara bera, beste tokirik ez dutelako egoteko beraien artean. Eta kalean askotan dutzen dute deserosotasunarekin, batzuetan aspertzen dira esaten dute. Eta gero azkeneko gauza olatea dena, guk behatu dugun arabera, oso nabarmenatea da telefono mugikorraren presentzia. Presentzia handia du eta sozializaziorako adinera honetan oso elementu garrantzitsua da, ia batzuetan derrigorrezkoa. Hirugarren atala azkenekoa honekin bukatzen dut, gu gure hizkuntzak. Abiatu ginen gaztea izatea zer dan horretatik, gazteek egiten dituzten praktika horietara murbildu ginen gaur hizkuntza pixkata zertu edu, baina gero pasa ginen hizkuntzetara askatu genien, beraien egun normal, egunerokotasun egun normal bateko egoera bat irudikatzeko, sketch moduko batean irudikatzeko, eta hortikan, bera hausnarketarako eta erabili genuen goi, hizkuntzaren inguruan gauza aztertzen. Horre, hiru aldagaiaren arabera egin gero hizkuntzaren azterketa, guk, analizian hiru aldagai horien inguruan badakigu hiru aldagai horiek ez daudela maila berean, gazte hizkeran barruan hizkuntza alternantzia sartzen dela, hizkuntza mugantza anekin azaldu dugu goizean muda linguistiko eta zer da, baina guk hiru aldagai horiek hartu genitun, eta, atera diren gauzak, hizkuntza mugantzari dagokionez, hau da, hizkuntza mugantzak Diolarrek eta markatzen dituen hizkuntza mugantza nabarmen ikusten dian hizkuntza mugantzan artean bat Katalunian agertzen da, eta hemen ere ikerketa ezberdinak arruek eta garbi utzi dute institutora edo DBH-era pasatzerakoan hizkuntza mugantza oso nabarmena ematen da, bintzat aztertu da niratoki guztietan Euskal Herriak ere. Hau da, 12-13 urte inguru hortan pixkaldenago batzuetan, neraben artean euskeratik gaztelaniara pasatzeko joera oso nabarmena. Guk behatu ditugun taldeetan ere oso garbia da, egin ditugun elkarrizketetan ere beraiek oso garbia adierazten dutela, azalpen ezberdinak ematen dituzte, baina euskerari uko egiteko joera oso nabarmena da adintartoetan. Gazte hizkerari dagokionez, ahozkotasunaz goizean desente aritu gara ere, eta horre ikusi dugun gauza bat eta hasieran, hori ikusten ez genuen gauza bat da, guk behatu ditugun egoeretan, elkarrizketa luze gutxi entzun ditugula. Hau da, ahozkotasunaz hitz egiten dugunean, behintzat adin honetan, kontutan hartu behar dugu hori, ez dela berdina ahozkotasunaz hitz egitea orain hitz egiten egian moduan, edo bazkarian hitz egin dugun moduak, edo adin honetan
olako kontestuan, olako testu inguruan hitz egiteko moduarekin ez dauka zer ikusirik. Elkarrizketa oso motza dira, esamolde motzez osatutako hizketaldia dira, mutilen artean gainera oso arrokerizko hizketaldia dira, txantxa, bazilea, bueno, oso. Neskan artean, bai, ezberdintasunak ikusten zian, bueno, ezberdintasun egiten dudanen neskan mutilak, bazpare, batzutan. Ez dut esaten hau zerbait naturala denik, dena ulertzen dut hau dena zerbait eraiki bezalakoa eta gizarte eraikuntza bezalakoa dela. Ez nago esan ez, neskakola dira, jaiotzez dola dirako eta mutik baizik eta hori horrela behatu dugula duk. Eta bai elkarrizketak nesken artean, agian bai luzeago eta ziren, baina gutxi entzuten zaie, hori ere. Talde handian daudenean mutilak entzuten dituzu, eta neskak hor daude, hizketa media, etzaile entzuten. Bai, bueno, txartelata digute, beraz, hizkuntza alternantziari dagokionez, hau ere azken urtetan indien ikerketetan asko atera da, Bilbon, Jana Lanto indako ere horren inguruko ikerketa oso interesgarrian ere hau oso garbi agertu da, teno badakigu, espainol oso presentea dela. Bakarrik gauza, hor dagoen esaldian, etzako horrela urtzen du gazte hauentzat lagun arteko hizkera zer da? Lagun arteko hizkera hizkuntza alternantzia duen hizkera. Ez da egit irakurtzen den irakurriko dut, kalean zaudetenean galdetzen nien, zer hizkuntza entzuten da, nola egiten duzuen? Neska batek normala, ez da euskeraz, ez da erderaz. Eta ondoan zegoen beste neska bat pixka despistatua zegoena, ez nik galdetu nien, zer da normala, eta normala, eta ondoan despistatua zegoen beste neska bat, eta ez naiz enteratu, eta beste hasierako neska esatzen, hori da normala, elke ez naiz enteratu. Hau da, hauentzat lagun artean normal hitz egitea da bi hizkuntzak hastea. Hizkuntzak hastea, egia da, gaztelania batzuetan gehiago, baina biak nahastu. Euskera hutsez hitz egitea ez da normal. Bueno, hor utziko dugu eta nik bakarrik oso gainetik ondorioak ez dagoeko denborari. Baina, hor hasieran esan duten moduan ondorioak ateratzeko edo ondorioak irudikatzeko horari genuen alde batetik egindako ikerketa hori eta bestaletikan azterketa bibliografikoa, ez? Denetatik dago, bietatik dago. Gauza batzuk nik uste nahiko jakinen direla, ez? Baina, importantea da ere esatean ikustu konturatzeko zein da abia puntua. Ez gaude, ez gea 0 puntuan, abia puntua daukago. Eta nik esango nuke aldaketa nabarmen badala, orain arte askotan entzun dugu, euskera dela zaharren hizkuntza. Euskera dela gurean bentsat haur eta gazteen hizkuntza. Eta hori horrela da, datuekin ere horrela da. Argi dago ere, hiztun berrien belaunaldi bat sortu dugula. Eta hau ere errezatzen da, baina benetan geratzen bagara pentsatzea horrek zer zentzua daka, zer esan edakan, uste dut horrekin bakarrik badaukagula asko eztabaidatzeko. Hiztun berrien belaunaldi bat sortu dugu. Eta horrek nire ustez, eta ikerketan hori da somatu duguna, aldatzen dugu panorama. Euskera ikasi dute, belaunaldi berri hori edo horiek. Baina gehiago dira, euskara ikasi dute, euskararen kultura batean sozializatu dira, nolabait esateko, eta hemen, aipatu behar berriro Paulak esan dagoa, ez? Hizkuntza sozializazioaz hitz egiten dugunean, ari geha alde batetik esaten. Hizkuntza dela tresna bat sozializatzeko, baina hizkuntzaren erabileran ere, hizkuntzaren inguruan ere sozializatu egiten gara. Hau da, guk ikasten dugu. Zer da hizkuntza bat, zertarako, ze zentzua daka, ze erabilpena, ze
simbologia, hori kultura oso bat da. Nik uste dut oso lotuta dago hizkuntza sozializazioaren irudiarekin, hau guretzako elementu importantea da, pentsatzeko, nolako kultura sortu dugu hizkuntzaren inguruan. Hau klabea da, zen horren baitan dago hizkuntza sozializazioa, gure ustez. Hau da, zer eskaini diegu gazte hauei. Zentzu horretan, ze kultura, hizkuntzarekin lotuta ze kultura. Eta gu pentsatzen dugu, orain arte galdera horretan, nagusiki eskaini dugun kultura oso lotuta egon dela arauarekin eta eskolarekin. Eta ez dugu esaten, orain arte egindakoa gaizki dagoenik, ez da gutxiago ere, segurazki hori izan egin da sana. Eta inkluso kasu askotan ere, egindakoa ere moduetan ere ez da nahikoa, hori badakigu. Baina konstiente izan behar gara nolabait, ze nundikan sortu dugun kultura hori beraien izkentzeko. Batez ere arauak, batez ere eskola. Hau ere ez da. Eta ikusten dugu pixka bat, hor hausnarketa bat egin behar dago. Ikusten da, eta aisialdian jartzen badugu harretan, kirola edo ikusten da, hor ez dute elementurik eskolatik aparte, eskolatik aterata, ez dakate nundikan heldu euskerari askotan. Konturatu behar gara ere, gazte askorentzat, eta hori aipatzen dugu, ez? Bi helduleku nagusi dituzte, euskeraz egiteko, erabiltzeko. Bata da ohitura, eta batzuk dute ohitura handia, familian, lagun artean, depende ze testu inguruan dauden, ohitura dute, eta horrekin agian nahikoa dute, baina beste asko ez. Eta beste horiei, beste zerbait eskaini behar zaie, beste tresna batzuk, zen euskera bat dute, baina ez dute nundikan heldu, erabiltzeko garaian, eta gero diskursoak, nik izango nuke gu ikusi dugunaren arabera, ohitura eta diskursoak, badakite gu euskalduna gara, euskera baite dugu, diskurso hori bat dute, baina bi elementu horiek ez dira, gure ustez ez dira nahiko, edo askotan hankamotz geratzen zaie. Orduan, gaur egun oraindik euren praktika komunitateetan, euren errutinetan, euren egunerokotasunean, gaztelania oso presente dago, oso presente. Eta orduan, hor egiten dutena pixkat, gu hor kokatzen dugu edo hor hizkuntz nahasketa hori da nolabait, guzti horren frutu, ez? Azkenean belaunaldi hauek daude nolabait transizio prozesu batean, ez? Eta horregatik ere pentsatzen dugu, nolabait transizio edo egoera hortan daudelako, hortikan ere hortik azaldu daitezke duten portaera batzuk, ez? Nahasketa eta mudantza ekin lotuta. Oso labur, aipatzea bakarri baina denbora ez dagoenez, pixkata hausnarketa honetatik atera ziren proposamen batzuk, gehien bat euskara aholku batzordeari luzatutako proposamenak dira, bere momentuan aurkeztuak izan ziren, bilkura osoan eta nolabait onartuak izan ziren, baina, printzipioz hori da, komentatzen ziren aurkeztu dira. Eskerrik asko. Aprobetxatuko dugu orain, galdera labur batzuk egiteko. Lehenengoa zuentzat. Paula jarri diguna. Zein da xede linguistikoa? Bumeran, galdera bumeran. Zein, Barriro, igual... Paula, amaitu dugu bere mintzaldia hutsune batekin, galdera batekin. Guri zuzen dio. Ezan zen, orduan, transmisioaren, transmisioaren xede linguistikoa bali bat zen ama hizkuntzaren transmisioa, zein da sozializazioaren xede linguistikoa gure ustez. Xede soziolinguistikoa. Berak esan du, emanaldi irautea edo bizirautea, biziarau talaztea, edo ez? Nik esan dut, niretzako jarraipen sozioal hori, planteatzen hori dela, niretzako bizinezen momentua saltatzen naiz, eta bizinezen momentu honetan badakit bizirauteko, edo egin ere seme alabei pasatzeko,
nire ez dut nahikoa, eta horren behar dut, nire ikuran duztan tresna guztiak eta horretan ari bat, ez? Jende gehiago baterako balitz, atzo batzuk izan komunikabietan, beste batzuk erakaskuntzan, ez eta kirolaz horrekoan datopera nintzen ginen, eta dena da, ez? Igual arlo horietan guztietan eragiten jarraitzea, bezpait, kronikoki begiratuta, hemendik beste beharren urtera ere behintzat jarrai dezan, ez? Erantzun zuzena da? Nik pertsona bat ez erantzun diot zure galdera horri. Azkenean, transmisioaren ideian hizkuntza ematea da, ez? Eta bekoek hizkuntza jaso egite dute, ez? Azkenean, aurrak hartu izan dira, tradizionalki goititik heldu zaien helduen ideologien eta hizkuntza eraginen jasotzailetzat. Baina badakigu ez dela horrela. Hau da, hizkuntza jaso ez ezik beretu behar dute hiztun berriek, beretakotu behar dute. Horre bermatuko du, ez? Hizkuntza iraunaraztea. Eta orduan, egia da orai zehaztu behar dugula hizkuntza sozializazioa baldin bada ez gure nolabait esparru kontzeptuala ezin dugula segitu xede zahar horrekin. Ama hizkuntza izatearekin, adierazletzat ere hartu izan dena. Transmisioa hartzen duzu inkesta soziolinguistikoan edo zein azterketa soziolinguistikoetan hartzen duzu transmisioaren, hizkuntzaren transmisioa, kontxaren atala, eta hor dagoen datua zein da. Ama hizkuntzazat transmititzen dena da ez. Nire idurikotz ezin dugu segitu horrekin. Edo horrek ezkaitu inora eraman ginen azken batean. Zuk esan dute beraz, gaur egun EBPN daukagun bat da, Euskararen bederanaldiko transmisioa, ama hizkuntza bezala transmititzea ez, transmisioaren lehenengoa, familia bidezkoa eta horrek egiten dio referentzia zuzen ere horrek. Moldatu beharko ganuke EBPN eta ondorioz, zenbat udaletan diru pila bat gastatzen dagoako panfletuetan gurasoei bideratu eta hori moldatzea planteatzen dut, edo? Ni planteatzen dut ezin duela horrek izaten segitu gure xede soziolinguistiko arlo honetan. Hori eskasa da. Eskasa da gure familia gehienak xede horri erantzuteko moduan ez daudelakoz. Gu, ez valentziarrek, ez katalanez. Ustut, guk bertze paradigma bat behar dugu. Gure beharri egoki erantzuteko. Eta ez dut gutxietxik nahi nolaz ere Euskara ama hizkuntzazat hartzearen garrantzia, ez irakurri hori nire hitzetatik. Baina uste dut, estrategikoki komeni zaikula, gure xede soziolinguistikoa bertzen nonbaiten batzea. Behin, familia guztien gana iritsi alizateko. Hori hasteko, hau da, demografikoki guri potentzial guztia hartu alizateko eta hizkuntza iraunarazteko ahalegietan ari diren, euskara ez jakin ari diren familia hori guztiei egitea, bitartekoak eta bidara emateko. Uste dut, soziolinguistikan maila aplikatuan edo praktikoan zuzen xamar ibili garela. Euskara zerbitzuetako teknikaria, elkarteetako dinamizatzaileak, soziolinguistika kezka dituen hainbat talde, hainbat jende. Senaz, zuzi xamar ibili dira planteatzen programak, eskuartzeko proiektuak, materialak, baina horretan ibili gara soziolinguistikoki inolako teoria itzali gabe. Hau da, ez du teoriarik izan, egiten genuen horri zentzu emateko, eta egiten genuen horretan zein diren gure aukera guztiak ikusi ahal izateko. Uste dut. Baina, garrantzia handia eman zailo adibidez? Igual moztuko dian,
galderetarako aukera gutxiak dago, eta gero agian Jaime eta Jon Emirenentzat beste galderatxoren bat, eta gero galdeetan jarraitu ahal izango dugu. Ez da gaiatu, gutxienez pixale izango dira, galdera, danak batera ez mesedez. Bueno, yo esan duzu kritika solas elkarteagatik, kuriosidades estados taldeari, zerbaitik, etzeko kurritzen da. Jakiteko pixka bat zertan da bian zetea, Bueno, asko ez, baina, batzu bai, alde batetik, beti, claro, es que planteatu gunean amabian nola urtekoa, horre, baina hori ez daude gazte guztia, hori da, bagenekien, baina argi genukan, genukan denbora baliabide eta bat, hori izan, eta aukerak eta bat egin da izan, eta partiak egin bitatu zegitea, baina egun bat zegoen, baina gero, sortu dago, niretzen bide oso interes, guretzeko oso interesgarria izan da, zen, harrapatu ditu nerareak, esan dute buruan. Eta, klaro, niri izan didate, baina, klaro, oso nerabekin egon zarete. Nerabe, goizen ez dute A, arratzen ez dute B, eta gauden ez dute, ala nola, como que, ez dakite oso ondo, hori izan da. Alegia, kentzen agentzia guztia, kentzen, txoroa dira, nerabe bilako. Eta ez dira, nolabait, gu egon garelako beraiekin, edo itzein degulako beraiekin, hori izan da kritika. Eta, guretzako justu, eta gu, ikerketa honen eraginez konturatu behar, berezik dela, adin interesgarria, eta aldarrikatu beharrekoa, nolabait. Bestean beste, imitatzen ari direlako gure portaera, guri begira dago. Gur zerbait ikusi badego oso argi ikerketa honetan niretzako gintzat izan dena, bereziki interesgarria da, jarri digutela ispilu bat aurrean. Eta horretarako balio duten erabe. Zen beraiek, Jaime oso esan du, nolabait daude aur tartean, nolabait espazio liminal batean, ez dira aurra, ez dira alduak, baina ari dira helduei begira. Eta benetan ni sentitu dut nire burua hor, jarri diatela ispilu. Eta, ondorio bat atera dugu, orain arte galdera erabili duguna izan da, eta zergatikan ez dute egiten gazte euskera, zergatikan eta ibiligia, zen bat denbora, urtea, korren, erantzunaren zai. Eta gu aterakean pentsatu, galdera da, nola da posible gazte batzuk, toki batzuk da, euskera egitea. Nola da posible, zen beraiek oso ondo marrazten dute realidadea, realidade soziolinguistikoa. Adinez, pizka bat horretzen, exageratzen, baina, ni hori sentitu dut. Ez dakite, Jaime komentario. Bakarrik hori, guizean Jonek aipatu du bere lagun batek esan ziola, nerabea, ez du merezi, nerabea beste mundua da, eta gero itzuliko dira, niretzak, alde batetik ados nago, momentu konkretua dela eta gero adin batetik aurrean beste mudatza batzu daudela eta berriz asko euskerara itzultzen dira taula, hori bai, baina netzako ez dira beste mundu bat. Ez dira beste mundu bat, ezaugarri batzu dituzte, baina ez dira beste mundu bat, eta gainera nik gerozta konbentzituago nago, hori, ispiluarena. Justo 12-16 urte dutenean, haidia da imitatzen. Gero nortasun propio eta beste gauza batzu garatzen dituzte beraie, pixkat ezberdinagoa bihurtzeko eta hola, baina adinotan batez ere helduei begira daude eta nahi dutena da helduek egiten dutena hori egin orduan netzako adin interesgarria da. Eta horreko ziente direz imitatzen da zuen eskikiu? Bai. Edo kritikatik egiten da, euren nahi dabe antzekotasunak egiten duen antzeko izan gure dabe, edo zelan da kontua? Bai adinotan eta txikiagotan, nire sensazioa eta nik egin ditudan elkarrizketak gaztekin, nerabekin, aurrekin eta beraiek oso konstiente dira
hemen hitz egin ditugun gauza asko beraiei esan da ez lirateke arituko. Hori beraiek oso konstiente dira, errepikatzen dituzten diskurso asko badakite, errepikatu bat dituztela guri gustatzen zegulako entzutea, oso konstiente dira. Eta, beraiek heldu izan nahi dute. Gatazka dituzte helduekin, noski, eta zenbait gauzak helduenak ez zaizkigu gustatzen, horri begira daude, batez ere, adin honetan nahi dutelako hau izateari utzi nahi dute. Gure izatea adultozentrikoa da, hemen helburua da, heldua izatea, eta beraiek iritsi nahi dute horrela, lehen bai lehen. Heldua izatea dauzka privilegio batzuk, eta beraiek horrela iritsi nahi dute lehen. Gero hasi dutekin nik uste konsideratzen dutela iritsi diala, orduan beste transgresio batzuk inditzen dute, baina privilegio batzuk batik. Privilegio batzuk lortuta bere.